Pinotxok abezia esaldu zuen txontxegiak ikustea juteko. Pinotxok bere eskolako laneko egundazuna bidean zegoen, eta pentsatzen hasi zen. Gaur, irakurtzen ikasiko. Bihar, zenbatzen, da etzi idazten. Da gero nire trebezioagatik, aberatsa ingo naiz, eta jepetoi alkandora bat erosiko dira. Bixakua kamiseta utxikia dota. Da, de repente, musika entzun da. Iau entzun bizkatu. Pentsazun, eskola joan, o musika entzutea joan da. Ezkenean pentsazun musika entzutea joan da. Beste bidea hartuta. Beste bidean bukaeran plaza batea iritsi zen. Plaza hartan jende pila zen. Da, etea zen, emanaldi bat zuela txintxegirena. Baina lautxan konbertzidan da, beak ez ezkan. Da, orduan, ume bat esko zizkion, baina umeak ez zizkion eman, eta azkenean bere abezia saldu berra izan zion hango trakitu santzaio bat. Eta, jepeto gixakoa hango zan kamiseta utxik zea Pinotxoi abezia sartzeko eta eosteko eta Pinotxok seitu saldu.